Kaixo lagunok eta ongi etorria beste astebetez txorienera. Hemen gaude, astebukarako ajea kentzeko, zuei laguntzeko prest. Eta, ajeri bai? Ajea zea, bixamonia? Ez dakit bai, ajea, bixamona. Zuga, ikustu edo? Ez, tomena. Jan aukeran gehi itxoin dut aste buru ondan. Orduan gaur sopatxo batekin etorren naiz. Bitu. Bai. Gaina sopak badira garaiko zerbait, eta, ikutu berezi bat itearren, ez dut ingo lan betiko gure fideo sopa, baizik eta, arabiar herrialdetara junda, bertako oiasko zuri sopa, ingo dut, kolako izena da, txorba leida. Txorba beida. Beida, zerbait. Nik euskeratu indut eta politxagoa geratzen da. Errezeta argelen egiten da, eta egiteko modua oso erreza da. Lehengo jarriko dugu gurin pixka bat olioarekin urtutzen, bertan kipula erregosiko dugu, jarraian oiaskoa ataltxotan moztu, kipulak 10 minutu erregosten damanean oiaskoa gehitu, kanela hautz pixka batekin, utzi dena erregosten, eta jarraian busti ingo dugu oiasko saldarekin eta urarekin. 15-20 minutu utzi dena ekiten, fideoak eta txitsirioak gehitu, eta hauek 5 minutu irakiten doazenean, botako dugu arrautza gorringo nasketa bat limoi zukuarekin eta piperbeltz pixka batekin. Horrek emango dio kolore txuria. Beste 2 minutu irakiten utzi, eta listo. Osa, gorringoak emango dutza kolore txuria. Hori da kontra esan bat? Bai, baina gorringoa ize pasatzen jako uretan. Hori, Euskal Herriko errezetetan, antzinako errezetetan da, asko erabiltzen zen, krematxu guzteko zerbait, gorringo pare bat gehitzen zizkioten. Eta gorringoa hemen uretara botatzen honean, eta batez ere limoi zukuak emango diolako kolore zuriska pixkat. Hala ere, nik hemen oiasko saldaba daukat egiten, iztar bati ezurra kendu diot, eta hemen egiten daukat barazki batzuekin, hor neuskala pixkat azenarioak ipula eta hori. Eta beste iztar bat, esan genduen lehengunean, irikiko genuela, erakutziko nizuela nola kendu ezurra. Hala ere, zuen arategien eskatu ezkero, iztarragi eta ezurra kentzeko beti prest daude. Orduan, lanean hasiko gara. Gurin pixka botako dut hemen, eta gurinarekin beti, oliba olio, txorrota bat. Berez hau, bixamonarako ona. Edozen egunetako. Ajiakin, bixamonakin, Patriz, gertatzen da, hor deshidratazio bat. Hori, kuriosoa da, gau guztia eraten pasa ondaren, da hurrengo gunean deshidratatuta zaude. Nik gustategat gazpatxu eratia. Bai? Ona da. Baina, sopa hau, ontsa ja, gabai zela udazken negu honetan, igual hau hobeto, zolan epeltxu hau da. Epeltxu hau, baina, azkenean da likidoa sartzea, eta gazpatxuak, antioxidatzaile pila bat dauzka, orduan, hortik ere ona. Bai. Edo laranja zukua, bai guztetan jat. Laranja zukuak horrek ez dut zuten horra pura reakzio hor barruan, Ego gauza guztau, nire gurputza ez daki, baina niri... Eta onartu zen modu ziten du. Onartu bai ondo? Bai. Ura bai ederki sartzen dala hurrengo gunean, pixka gauean afaltzen igual, ardo pixka den normala, baina pixka gehiago hartu badugu, gero ura ze ondo sartzen den hurrengo gunean, ze gauza derra den ura. Gorputza askarra da. Bai. Eta honek txorbak nahi dago esan edan, ez? Nahi. Osa, txorba hitzak arabieraz edo nahi dago esan edan. Ze hau platerau algeriakoa da. Bai. Zuan egon zinen, ero handik liburun batetik edo. Liburu batetik atatako errezeta bada, eta, interesatea hau iruditu zait. Etxian inda daukat, eta gure etxian ondo jaten dan errezeta bada. Ez da, normalen neguan jartzen ditugu gure etxian sopak, eta gehienak gure etxeko sopak dira beti danak izan behar dute. Osa, jateko izan behar dute. Ni sopa horiek eraten dira bakarrik, gazpatxua ondo da, baina gazpatxua hogi pusketakin da horrela, ez? Bai, niri, noixian behin, da saldi hartzia, oran salda bakarrik, ez, Euskal Herriko tabernetan egoten da, salda badago, kartele ospetsuoi, eta hori niri salda atxe guztetan jat, baina, gero urrengoan aukitzen bot zeo-zeolan potentia, aukitzen bot arrai bat laban, edo aukitzen bot olan oiasko gisatu bat, edo lako zeu guztetan salda normala, baina iztema da afaltzeko, da iztema da sopia plater bakarra, saltu ditza sopur bat fundamentua, ez, bestela? Baina hori da bezala, ez? Sopa batek egia esan salda bat hartzen eta momentuan, gaina hotza iten badu berotu iten zaitu, tripan horan guztua geratzen da, ero ensala batekin momentuan bete iteza. Baina ordu laurdena hemen, horpuan daukazu, hor. Eta ja tripa gazte dut. Eta ninaz beti, guk etxean sopa egite ditugunean, beti
egiten badute txankarrakin egosi duela ero, zankarroia ere egosi duela, pusketa atzuk hor botatzen izkio, fideua botatzen izkio, txitsiri botatzen izkio, oiaskoak egiten badut, oiaskoa egosi badut hemen saldeiteko, oiaskoa mamurtzen dut. Ematen diot, koska egiteko zerbait ematen dio beti, nahi eta nahi ez. Nik uste, hau, errezeta gona dela, arabiarra da, errezetia, berez, ramadamerako azkenian izeten da ona, ez? Ramadame itzen dauen pertsonak, da, erligio, islama praktikatzen dauen pertsonak itzen dauen ramadama, eta orduan, pasatzen daue, egun osua, ezer janbabik, berez bakarrik gabien jaten dauen. Hori da. Orduan, bakarrekin bidauen ez plater bat, eta... Gauen guztien parranda ederrak botatzen da bez, eta ondo jaten da, baina, olako errezetak egiten dituzte, nahi dut esan fundamentezkoak eta potentia, bai. Baina, azkenean, asetzeko. Bai, gure esan, asetzeko. Ez da gure esaten plater bat, baizik eta otordu bat. Osa, ez daue gozaltzen, ez daue baskaltzen, orduan, afari bat bakarrik inbiarbi dauenez, hori, janbida eta goizian, egun argitu orduko gozaltzen da beste jendea, egun argitu orduko jaten da bai, bai. Bai. Nire euskat azkenean lagunak eta korrika eta kirola egiten dutenak eta Ramadanean egoten dienen, beraiek ez dute. Eta konpetitzen jarraitzen dute. Eta konpetizioan, eta berez urik ere ezin dute eran. Eta oso direnak oso zorrotzak, ez da listua ezin dute tragatu. Benetan? Ez da listua ere ezin duzu tragatu. Orduan, Ramadanan, segun nola hartzen duzun, emakumeak daudenean esne ematen umeari ez dute zetan egin behar, aurdun daudenean ez dute zetan egin behar, eta aurrak ez dute egin behar, esaten dute ja nerabe zaroan eroazten dira eiken, eta 10 urtetik aurrera eroia azten dira guraso erakusten, ez egunero, baina holan baraualdi hori egiten, ez? Osa, salbuespena dauz eta... Bai, ero gaixori basaz, umea osasuntzu badau, egiten hasialda 10 urtetik aurrera. Eta gaixorik eta basaude eta gaixoetan da, bebai usten dute, pixkat, eskuzabalabak edo badaude. Bai, ez azkenean. Eta bai egiten dutena da, egunean zehar ezin dute, baina nire euskal laguna, igual gauean, egia da, eguzkia sartzen danean, kriston otorduak eta festa egiten az, azkenean festa handi bada beraien dako Ramadana, eta jaten dute hor lepo, eta gauean edozein ordutan jan aldute, orduan, goizian goizeko ordu txikitan, egin aldute zerbait gozaldu bebai, gozari bat izango zana gurea, eta jaten dute. Baina gero egun guztian zer, ez urik ez ezer, da nik gertatu izan zen lagunekin lasterketan, bero handia egin izana, eta likidorik ez sartzea beraiek, eta holako bero golpe batek eman da, erdi... Horrek bai dagoela meritua, ez dago zentzurik eiteak kirola holan Ramadanean zeudenean. Baina, beraien hautaketa izan da. Baina horrek badaukala meritua gurotu esan. Bai. Medikoa, batek esako da harrika da, erra. Naiz eta lasterketan, leherena geratu. Da Ramadain dauen norbaitzek bigarrena geratu, nik uste dut, lehengo postua merezi dagoela bebai, ez? Bai. Hor, eta badaude, nik bezautze ditu bi hiru, emaitza ona lortu dituztena, Ramadanean egonda, eta emaitza ona lortu dituztena. Baina hori, gero gauerako, berai esan da, lan gehiago kostatu zaigu, lasterketa goizean izan da. Gauera arte, iluntzera arte heltzea zerbait jateko, lasterketa, goze bat, zulo bat, Bueno, Patri, legunean esaten genuena. Ezurrak entzeko gutxi gara, oiasko bat. Iten dana markatu hemen, ezurran gainetik, holan, ezurreraino. Gero, labanaren beste alderaekin, holan pixka, tak bildu, hemen beberdina indiot, eta bildu aragia alde batera eman. Eta sartzen dugu azpitik, txak, hemendik, oiaskoa garbitziana bai, baina hau ja ezurrak entziana pentsatak eta apurat komplikau. Harakinai eskatu, harakinak hau gustu asko ingo dizue, beraiek eskartuko dizue baita esaten badi duzue. Biharko 3 oiasko ezurrak enduta jarri aldizkia zu? Aurretik, abisatu lehenago. Ero bertara joan bar bazara goizean jakinda, deitu telefonoz, arategira zuena konfiantzazko arategira, eta esan, Jose Angel, gero pasatuko naiz, Mari Carmen, da, mesedez, 4 oiasko izter ezurrak enduta. Dau, sopa hau, enbiozu, fideuekin enbieu, baina ezkenean arrozakin bebai enleike, ez? Arrozakin enleike, bai, horri hidratuak bero botatzea, edozin, dilista batzuk, sekale bat botaldi duzu, nahi duguna.
Azkenean hori dauka proteinia, dauka vitaminia, dauka karbohidratuak. Barazkixak bai dauzkagu, hemen, erregosten, 1000 gauza. Dauke, eta batez ere likidoa, garrantzitsua. Bai, hombre, sopa bat, likido barik. Bai, baina gure esan, neguan likidoa sartu inbar dugu gorputzian. Eta kosta egiten jaku, hotza pixka kosta egiten da. Eta hau bada modu bat, ez? Kafia, infusinuak, sopak, kremak, eta holako gauzak, ez? Gainera, nire oso ondo sartzen jatolan ez dakit, berotxua dieta. Baina, hori, sopak eta likiduen, eske, akordaunaz, ze badau Bilbon ramena saltzen dauen jatetxe bat. Eta nik pentsatzen ramena dana zela sopak. Eta nitzen dauen ramen lehor bat. Eta sekula ez total, diezin maz, fideuak, saltxa batekin da, eragixekin, izango bazan pasta plater bat. Baina bebei ramen izena daukan, pentsatzen ramena beti izan. Baina ramena azkenean da fideo mota hori, ez? Hori ez da ramena? Nik uste dara ramena da fideo mota hori. Aztertuko da kontakotzu txorienen, ingo ramen manen bat bai etxeko lanetarako. Bueno, hemen, azalak endu, ingo dio, azalak entzea oso erreza. Hartu holan, tira. Hori bai bakitela egiten. Eta listo. Eta oin, ingo duguna da, pusketatan moztu, eta tamaina izango da, kontutan izan da, sopa bat izango da, ahoan sartzeko tamaina. Txitxirioa baino pixkatan dira gero, holan garbantzu baino pixkatan dira, hortik gutxo gara. Hau badu beste sopa bat bai, arira deitzen dela. Bai. Hola, oso antzerako bai, txitxiruak, igual espeziak. Bai, eta hori oso ohikoa da. Asko jaten den zerbait. Ni bakuze guztetzen zain, ramadanean, da beraiek gozogintza arabiarra oso aberatza da eta oso goxua. Eta hor, gozogintzari, indarrak eta hartzeko gozogintza lepo jaten dute. Eta hor egiten dituzte, postre batzuk, eta pasteltxo txikitxoak eta pikatzeko testiarekin, kanela eta kanela erabiliko duguk, errezeta hontan baita ere. Ze beraiek, koiarak da laurden bat, txiki baten laurden agutxi gora era, askorik ez. Ez da presentzia asko dauk, ez da? Bai, eta beraiek egin zen harakietan da erabiltzen dute, baina nahi du hori, ikututxo bat. Beraiek seguruenik gehiago botako zioten, baina guk gure ganatu ingo du errezeta. Ni bakitzu oso afizionatu esarela, ze noiz baitxin dugu hemen txorinen, iraietik, ni hasi nintzenetik, postea arabiarren bat, aldozue EITB nahieran ikusi, eta hori, jarraitu gure errezetak. Badagoelako pastela moruna bat beba itxen dela... Asko pastela. Nik bigarren errezetarako erabilikoten pasta filoakin, horrekin erabiltzen da, eta azkenean itxen daue, oiasko erreakin, kanela hautzakin eta azukriakin, olako, pastel, gazi, gozo bat, nik bebai aukera nahi xaut ikututxo bat. Kanela ikututxo bat. Bai, guk, oitxua gaudelako, kanela aipatuta. Aste azkenerako, gure postre bat egin gure. Esne torradak ero esaten dena, eta horre ere, kanelak nahi eta nahi ez, zer ikusia handia dukaz, egiteko garaian, gero gainetik botatzeko garaian da. Kanela erabiliko du, aste honetan zigorre kanela bintzat 2 egunetan erabiliko du. Ondo. Orduan, zuk badaukotzu laguna gitzen dauela ramadama. Bai, zaut. Eta, eskolan be bai zautzen duz, seme alaben gelan da, gaur egun, badaude ikasleak, gurasoak bereiek abainokoak, baina gurasoak arabiarrak, afrikarrak eta, dieta musulmana, eskolan ere ikusten dute, orduan, potajeak, ero egiten dituztenen txitxirioak eta, badakite, imar dituztela batzuk txerriki gabe, eta holako gauzak, eta aurrak ramadanean, ez dute egiten aurrak, esan bezala, baina jan erabeak eta badakite egiten dutela, eta gure etxe ondoan institutua dago, eta hor badaude... Baina hori gurasoen aukerak eta izan behar da, Bai. Noiz hasi egiten, eta, hori ezautzen dugula gure inguruan. Esan dakoa, oiaskoa, kipula erregozi zaigo, oiaskoa bertara bota, kanela, hautza, ezer, tantaka, venga, holaxe. Eta hau, beste 5 minutu, hemen erregozten utziko du, eta ero saldarekin 500 gramo salda eta 700 ur beroa botako dio. Ze salda bakarrik igual fuertegi geratuko den. Hemen salda bat bera ingo zaigu, bera. Ura botatzen digunean, hemen oiaskoa daukagunez, zaporea oiaskoena nahi eta nahi eza hartuko du. Orduan, erdi eta erdi gutxi gora bera. Ura eta salda erabiliko. Oso ondo. Eskenean, ontxe badao modan baraunaldiena eta... Ez, nik,
pila bat aldiz entzun dut, ez dakizu kirolatan da ibiltzen zarala, jende asko kitzen dau, baraun aldixak, ez gozaldu edo ez afaldu. Azkenean, nik uste dut garrantzitsuena dela, oreka mantentzia, dieta hori guk txorienen, mila aldiz esan dugun moruan, mediko batek esan biotzu nola jarraitu, azkenean, ez da bakarrik otordu bat saltatzea da, gaur ez dut afalduko edo gaur ez dut bazkalduko. Da, oreka mantentzia da, egunean janbiozun nutriente danak, bermatzia, zure gorputzari. Orduan, ezin da hori, zuk asmatu dozulako egin, nik barano aldia itxen hasiko naz, hori, ezin da, ez da. Ez, hor, ni beti ez, osasunean nola gaude. Peio guk lehen, hemen txorieneko aurreneko urteetan, etortzen zango gana Silvana Uegun, eta bera, urtean badaude sasoi batzuk, baragualdi batzuk egitekoak. Kontrolatuak eta ondo egindakoak. Baina baragualdi egiteko garaian, berak esaten zuen, ez da bakarrik gorputzak, ero sabola deskantzu bat hartzeko. Fizikoki ere deskantzu bat hartu bazala. Ezin zala egin baragualdia eta gero egon egun guztia txurrakin lanian, ero obra batean lanian ere, gorputza ere, aldala, hartu bi aste oporrak gero, eta junolako toki batera barabaldia, eta zuk ere atzeen hartu, lasai egon. Ez da bardina, barabaldia ditea, ordenagailu baten aurrean dauen norbaitek, ero lan fisikoa daukan norbaitek, ez? Orduan, hori bati, kontrol batekin, eta, hor berak pixka bultzatzen zuen, igual, sopak eta gauza harinagoa jatea, gure, ez dakit, sabelari eta deskantzu pixkat ematen, eta ez lan gutxia egiteko, ez? Garbik eta moduan. Azken nik uste dut, gorputza eta burua bebai, diela oso intuitiboak, ez? Orduan, zuk aukitza dozu nien gozia, janin biozula. Orduan... Niria da bizioso, eta egun guztia jana eskatzen du, niria da kapritxoso bat, eta janda ez derik ez du. Nik gogor egin behar izaten dio neriari, Patri. Neriari gogor egin dio pixka. Txorienen gainera, bosterritan azten garen ez, bostak aldera, egunan arabera, azten garen ez jaten, guk itzen dugu gozaixa, bazkaixa, txorieneko... Bergozaria, bi aldiz gozatzen. Amarretakoa, maiketakoa, bazkaixa, txorieneko merixendia, etxeko merixendia, eta faixa. Orduan, hemen ondo alimentatzen gara. Aukera norbaitek esango zuen igual gehiegi jaten dugula, baina osasuntzuta ondo jaten dugunez, Patri, guk ez dauko. Osasuntzu gabiz, harin gabiz. Bueno, hemen gure hoi askoa. Zainu. Kanela botatzen zuen. Kanela botatzen puntu bat, eta, hoi askoa dagoeneko listo, eta esan dakoa. Orduan, Algerian sekula egon zara? Era zegoen, betu, herrialde arabiarrak hor dauzkat pendiente esaten dana. Bai, joateko hor nao, eta sekula, izan genuen, bidai bat prestatuta eskalatzera juteko todra inguru horretara, eta bai, esan atera azkenean, baina hor daukate, baina bertako sukaldaritza asko gustatzen zen. Asko, onartzen dut, egon izan gara horako herri musulmanetan, eta oso ondo jaten. Arki jaten dute. Ni 2018an egon nintzen Marruekosen, eta justo Ramadan garai izen zen. Eta nire ematen zen, kristoneko, ez dakit erantzunkizuna bezala edo pena bezala, zezkinen jende pila basabien kaletik, ezin zauela jan, eta zuzabizen, hori, eskaltzen, feitu hau gozo bat hartu bio. Eta aukera ematen dut, turistei eta ondo ikusten dute ematea... Baina, karo, zu bakitzu, dendakuak ezin dauela jan. Orduan, badabe zuri eskaintzen, ez dakit, suku bat edo gozo batzuk, eta ez dakit, natzatzu pena apurtxo bat, ez dakit. Baina, han oitxuta dauz, eta dauki. Orduan, nik ustot komeni dela bebai, holako herrialde batera joaten bazare da, Ramadan gara izaten bada, ez dut esaten oitzia, ez, haizuk, janin bikozu, baina, besta, ez dakit, apur bat, errespetu mantentzia bebai. Naiz eta eurako oitxuta egon, ez? Nik pentsatzen bat. Bai. Normala dela. Eta... eta ezerrez, Patri, hau, zandakoa, lehen egosketa tokatzen zaio honi. Kutsi gora era, oin, utziko dugu, 25 minutu hemen irakiten, tapa jarriko diot, eta tarte hortan, oi askoa, eningo zaigu, eta gero izango da. Hartu, ireki, eta bere hortan, fideoak bertara botako ditu, garbantzu hauek egosita daude, orduan botako ditu, fideoak beharko dituzte 5 minutu gutxi gora bera, utziko irakiten, eta bien bitartean, gorringoa, limoi zukuarekin, eta perresia txiki da, nahaziko dugu. Hori bota azken 2 minutuak, eta listo, gure lehen sopa
Sota Caballo Reyes, sopa, gure lehen sopa, listo. Txorineko ambientadori aldatuko du pixka. Bueno, utzi dugu, 25 minutu, egozten. Eta oin, esan dakoa, fideoa botako izkiogu. Fideuak edo arroza, ez? Esan dugu? Fideoak edo arroza, kontutan izan da, arrozarekin itxegon beharko genula 21 minutu egiten, eta fideoakin 6 minutuan ingo zaigu, baina zeliakoren bat nahi izan eskoretxean, bueno, bain beharko zenutena, ero arrozana, ero fideoak badaude, gaur zeliakoan dago. Bai, eta ontsa saltzen dabe bai, fideuak inda txitsiruekin, orduan, aldozu jarri txitsiruen fideua, da, jazta? Bai. Eta listo. Gaur aukera gaur egun danetati dago. Eta beti esaten duguna, etxean daukasuenakin jolastu, ero gustuekin jolastu. Nik batez ere gustuekin nik uste dute nahi eta nahizko dela. Orduan, honek, hemen beste 5 minutuko irekin aldi bat eman behar du, eta ni bien bitartean zeingo dut. Perrexila txiki moztuko dut, limoizuko atarako dut, eta hori naziko dugu arrautza gorringoarekin. Hemen bota, azkenengo 2 minutuko irekin aldi bat, eta listo, gure fideo sopa, prest dago. Ondo. Nik ez dakit baraualdi bat algo nauen in edo ez, baina Julenekin nabilen berba gure gidoilarisakin, da berak esaten zuen, berak esetz. Berak gainera, kosteko jakola geixen, arrautzak ez jati ez, egunero, astelatik domekara jarratzen zitzun arrautzak. Zuk asko jate itxuzu? Nik arrautzak bai. Baina bitu, zuk ni baraualdi bat inezkero, zu baino okerro eromango nuke. Zeba? Baraualdi bat, nire lagun bati kendu diote kafea. Zu kaferik ez duzu hartzen? Nik kafean, egunien bai, goizien goiz, hartzen duzu kafea? Bakarra, esnatzeko. Bale. Baina nik egunean 2 ero hartzen ditu, gehiago ez ditut hartzen. Nire lagun honek 2 hartzen zituen, da bera bak zuzen nabaritu duen? Bai. Buruko mina. Bai. Bai, eta karo, oitxuria falta edo. Ez, karo, kafeak azkenean badauka adikzio puntua sortzen du. Nire bikotean lehen kaferik ezuen hartzen sekula, eta oin hartu alditu 3-4, eta kafeak entzen diozu egun baten, eta nabaritzen du. Eta berak, hori esan zuen, zigor, lehenengo minun da buruko mina, zer letxetan, me hasi nahi zau, baraualdi bat garbitzeko pixkat, ez? Eta kendu dizkiote gauzatzuk, tartean, kafea. Eta jonzan dietistean, eta buruko mina hauka, zerati da, kafea zer? Kaferik ez dut hartzen, kendu izen nidan, kafea gati da. Ene. Eta pentsa, kafeak hori iten badigu, gero jentea egia da ikuste juzu batzuk hor borrokan, ez? Tabakoa eta usteko eta nola ibiltzen diren sufritzen, ja kafea buruko mina ematen baizu eta horrekin gaizki pasatzen baizu, besteak auskalo. Besteak auskalo. Ez dakit txien indozuen eloan paraualdieren bat edo, baina bidali txoriene abildua eitb.eusera da hori, irakurrikotzu dugu. Nik ez do sekulain, baina hori arrautzen eta ontxe, ontxe jaten dela bebai arrautzan mintza, ez arrautzan mintza dela, txurixa, arrautzan txurixa, gorringua, gero dauko oskola, ez? Oskola izango zen, eta barruan badauko lan mintza, geruza fin bat, hori bai jaten dela. Nik uste dut oso zaila dela ataratzeko, da ez dakit jendiak zelatan jango dauen edo segatik, baina hori bai, ontxe hasi da modan, hori da, arrautza zubitzen ditu ezoenean, ez da izu nola geruzatxoa batzutan angeatzen da nolako zuntz fin bat, zuntz hori antza, propietate pila bat dauzkat, ez da zer da. Baina nik uste dut, oskola jaten baduzu be, hobeto, dana jan. Dana holan, gordinik. Bueno, gordinik edo gozitxa. Irabiatu dara, ondo birrindu eta gero iragazi eta... Txakurre jaten dago, nik nire txakurra jamatu datzat barf alimentazioa, dana gordinik. Bai. Eta ematu datzat arrautza, eta arrautzan oskola bai jaten dabe. Eta jan inan krutz. Bai, benetan. Eta ona da, benetan, benetan. Bai. Egun baten froga bat ala ere. Jarri hoi asko zati batzuk hemen, da hemen arrautza bestaldean. Aber nora juten da lehenengo. Benetan. Baina froga haiteko. Ez dut esaten ezauerden jar. Bueno, txakurrendako ez, baina guretako bai da, artikulazioetarako ona ze dauka, elastina pila bat, 400 proteina baino gehiago, eta azido hialuronikoa bai dauka. Osa, dauka daneratik. Beraz, mintza gure gozu, ekarrikotzut. Ni gorringo erabiliko gor. Horrekin nikoa da, ez? Usten diozu gorringo erabiltzen. Bai. Perrexila badaukagu hemen. Tak, koiaraka da bat gutxi gora bera. Bien bitartean hori irakiten hasi da, eta esan dakoa, fideoa bota dizio dela. Eta beti fideoak eta botatzen dienen, mesedez, hasiera mugitu eta gero ere bai,
Ze beste logako pelotatxoak egiten dira, itxasontzi modukoak, eta horiek, honek, hau janda gero, ez da ezer gehiago jan behar. Bueno, igual bai, nik lehen konfundiru inaz, eta esan dutzuet pasta filokin iminauela errezeta bat, baina hori bixerko da, hasi que bixer martitzen adala txorien bai ikusi biko zuez, gaur beste errezeta bat ekartzen dutzuet. Eta zer da, ezin duzu aurreratu? Ezin dut aurreratu, baina sopa kremantzako da gai. Osa, bixok gaur ekarri dugu koiarako errezetak. Sasoi bat badao koiarakoa, nik uste dut onja udazkenetik aurrean eguan dela, ez? Aukeroko gordekot. Igual zuria onaua baskaltzeko da neria afaltzeko? Bai. Honekin nahi dut esan, horrekin plater bakar moduan honekin nikua da, ez? Azkenean lehen esan duzuna, danetik sartu du, hau eta ensalada jartzen duzu, ero hau eta fruta pixkat bukaeran, eta, bueno, behar ditugun, ez? Osai guztia badauzkago. Janario omatekoak eta gero egiteko nahi duguna. Bale, limoi zukua atarako dut, moztu, etxeko limoia. Etxeko hori bebai lapurtotza zua mai? Aurten limoi pilo bat emozko. Emun edo lapurtu? Emon zuaitzak pilo. Bueno, lapurtu ez, ze limoiak, egia esan, gure etxean, egun ematen txorieren esbanaz etortzen izango da. Limoia jasotzen erori nazelako. Zedekoz, toki baten, dala olako burnizko bara batzuk gainetik ibili olako malabarrak egiten ibili behar da horrek hartzeko. Eta bakarrak hartzen dituena limoiak etxean ni naiz. Ze nire amak, bueno, badaki nire anei eta neharre zen moguzkoa dien olan malabarrak egiten eta niri bakarrik usten. Zuri enkarrate dutzu. Ez da fidatzen besteetaz. Orduan, gure limoiak hartzeko, ama behar baitu limoiak zigorri ditzen dira. Hemen, arrautza, ez duana bota, horre piperbeltz pixka da dama. Bai. Orduan, ingo duena, berdin da, horra erona, piperbeltza. Ezkenean, sei buelta. Algerian eta gustetan gake bai espeziak, ez? Asko. Eta honek kanela hautsa bakarri dauka, ariranik prestatu dutenien etxean bai botatzen dut da bai. Pikantea botatzen dute, arixa pixka dori, pikante puntua nahi. Nik uste dut pikantea honi ere, gaizki ezan etorko. Bai, baina gero, almohadak gaur, etxean umeak afaltzeko hau nahi duela. Eta pikantea botatzen badiot, eta nahi, ja pixkanaka sartzen nahi nez, Gure zemei eta pikantea, baina... Gutxinaka. Da honek ez dut zaingo tortilla bat bai izango balitz moruan, ez? Ez. Inberdana da, zua hatxi, tik. Eta oin, ondo nazi. Eta guztion, ze kolore hartu dau? Txurixa. Ne lagun argentin batek, bakuz esaten zuen, ez? Nik esaten bazut, beia berdea dala, pintura poto eskuan daukadalako da. Una mitzulita. Hori jarri behartzu zuen, che, boludo, si yo te digo que la vaca es verde es porque tengo el bote de pintura en la mano. Hola politxa beratzen da, ez? Bueno. Gainera, asentuak inda dana. Enak izenik Carlos Latren antzala sokotzuna. Nola Carlos Latre? Imitatzaio bat. Nik uste Messi, holako. Bueno, dena, beti esaten duguna, lehen gatza bota diot, irakiten izan dugunean, gatza ere probatu diot ondo zegoen, baina kontutan izan behar dugu, oin bota dizkigola txitxirioak, bota dizkigola fideoak, bota dizkigola arrautza, perresilla eta bota dizkigola, eta limoizukua, orduan, azken, dastaketa bat, honek, irekin aldi bat emango du. Nik atarako koiara bai. Osta, limoiana da puntazoak, Patri, behitxu, proba, benetan, Ja, honekin ez da gure betiko oiasko sopa bat, egazti sopa. Segia esan bezala, gugetxean agian txitxirioak ez genizkion botako, fideoa botako genizkion bakarrik, eta kanela ez genioko botako. Baina beste guztian, gure etxeko olako, egazti sopa bat izan da, eta edo hori gustatzeko modukoan. Bueno, saldago zua da, baina niko intxen nahi dut proba, apurra da hori. Oiaskoakin, fideoekin, txitxirioekin... Hau nahi duzu probatu zu. Hoi nahi du probanik. Hau, uste duzu, sobratzen bajatzu taperren bat, eta ez tozu gura etxera eruen, ni aurkezten az bolondrez bezala, eramateko. Autobusian da, honek ez datzu eroriko, igual ez lasenik. Blablakarreko maleteruen igual. Esatea kontu, bestela ospeina eta ez da. Bueno, hemen dauko zuen. Gure oiasko sopa zuria.
Badago, Ales de la Iglesian pelikuria atara zen hau indala aste pare bat, El cuarto pasajero. Hori BlaBlaCarren inguruan doia eta hola. Azaldu jendiari zer dan BlaBlaCar, ze jendiak ez daki zer dan BlaBlaCar. Nea mala betzuten da, BlaBla zuek asko itozu, baina BlaBlaCar zer da? BlaBlaCar da, aplikazio bat, non zuk eskaintzen dozun bidai bat, adibidez, zuk itzen dozu egunero Durango, Donosti, ez, Miramonera etorteko. Orduan jartzen dozu aplikazioan, eta jendiak, gure badau bidai hori zurekin egin, autobus hartu biharrian zurekin joaten da. Orduan, nik ez daukaten eze kotxeko karnetik, hartze dut bat, Bilbotik Donostira, goizero. Eta orduan, kotxe noia eroso. Kotxe gutxi erabiltzeko ez dago, eski? Ez da, gastua konpartitzeko da, nondo da. Bueno, goiz, garantzitsura, jatera. BlaBlaCar esan duzu. BlaBlaCar? Ni BlaBla kotxea jarriko dut. Norbait nahi bedu Durangotik hori, etorri. Zue hona, oso goizua. Erra, benta. Eta ari, bigarrena, ni baki zer bande. Oin dator. Bueno, Zigorrek egin dau Ramadan garaiko afari algeriar tipiko bat, eta nik ingot nere etxeko afari tipiko bat. Da, kalabaza krema, kurri berdearekin eta sagarrarekin. Ze normalien eitzen dugu, kalabaza krema pila bat nire txian, udazken garaian. Eta hau da, kutsu oriental batekin, azkenean badauka jengibria, badauka koko esnia, kurria, kontaukotzu zela ningoten, pausos, pauso. Lehengo inbiotena da, porrua eta jengibria gorritxu kasola batian, gorritxuta dauzenian kurri berdia gehitxukot eta nahastukot. Gero, kalabaza, koko esnia eta ura bota, 15 minutu egoziz, eta ogisa biharrian jarrikotzat sagar pusketa batzuk. Bai, azkenean... fresko ikutu bat, eta... Bai, zebeti jate ditugu pikatostiak, eta pikatostiak oso nadauz, Baina, sagarra beha aukeran, niri pentsaugaten apur bat arrarua entzuna lehenko aldixan, baina gero, errezetia hau ez da neria, nire lagun batena, Instagramen jarraitzen duten lagun batena, orduan, bere errezetia ingo gaur, eta ikusiko zuizelako ona geratzen den. Nik joango naz, porruakin azteko. Nik onartu barra daukat, nik eta lantaldeko beste norbaitek, kurri berdea probatu dugula, eta sagarran freskura ondo etorriko zaiona honi. Bai, kurri berdia da, potentia da, Abai, gaba! Zuk ekarri zinun kurri gorrixa, antzakoa da, azkenean da, behitu, pasta bat morukua, eta ez da kurri hautsa, supermerkatutan eta ikusten dugun kurri hauts normala. Hau izaten da, pasta da azkenean belarrekin, espeziekin, olixuakin, itxendan, ore antzerako bat, eta horrek ematatza, ikutu potentia, gutxi botakotza... Tartien pipermina dauka, seguru. Se gaina esan, bitu, kurri berdia sekul ez dugu probatu ez da izan, atzamana sartu da. Hori da... Eta sagarra orduan, sagarran gozo puntuak egia da ondo etorriko zaiago. Eta hemen, bitu, Julentxo, hau zuretzako, ikasi. Guk, Julen onartu behar dugu gideilari moduan ondo moldatzen dela, artista dela, baina sukaldean ja, eta gara, idazten ditu gauza batzuk eta esaten duzula, sukaldari garenok ikusten ditu, eta Julen, hau etxien jaten duzu. Julen da, esaten dut, kremak eta ondo daudela, eta azkenean, oskailuan ero dauzkagun barazki horiek ero hartu, egozi eta birrindu eta jateko modu bada, eta oso ondo dela. Oso ondo, horrarte ia oso ondo. Probatu aurrena barazki horiek erregosten, gu gaur ingo duna. Pixkat erregozi, lehenengo olio pixkatekin gozatu hor. Hartu, nahi ditugun barazkiak erabili tartar, eta gero pota behar dan likidoa, utzi egosten, da gero birrindu. Hoi bestea da, gehiago lan, pixkat, gaixori zaudenean da, garbi jateko, holako barazki pureak egintzazu, dana egozi eta birrindu. Garbi eta askar, ez? Eta oso komodu alako. Hartu, lapiko berdinean sartu hemen oin patata botako dioneke, azeniario batzuk, ura bota, irakiten jarri, ordu erdi irakiten auki birrindu, eta listo. Erosua bada, baina ez da besta oso saia, ez dotzuk entzen denbora asko, hori ez, kasola bat zutan jartzia, olixua, bakarrik eman, kipula eta porrua adibidez da zenarioa. 5-10 minutu gorritzeko, eta gero ja, barazkisak eitxu, ura eta egozi. Baina, apurrat, dedikatzen batzazu, mimo, ez dotzut esango denbora asko, baina 5-10 minutu... Erregozi, barazki guztiak, erabili behar dituzunean, gero patata botatzen diozunean, teoria, osteleitzako teoria da, lehenengo barazkiak, kipula, lekak porrua, kuiatxoa, kuia, barrengorriakin, txampiñoi egin nina duzuen, nahi duzuen krema. Erregozi lehenengo pixkat, 5-10 minutu erregozi hor gozatzen euki,
gero, patata batzu zuritu, patata karraskatu, patata gehiamak gorputza emateko. Patata, ero gu, kuia erabileko gu. Kalabasa, batata. Patata erabilia dugu. Horra bota, biru buelta eman, eta gero busti. Eta ero utzi, ordu erdiz edo irakiten, eta gero bai, birrindu. Eta birrintzen dugunean, botatzen bai olio xorrota bat oindik gordina, horre beste ikutu bat, bat da berdina olioa kozinatutakoa, ero gordina beti propietatea gehiago duzka. Eta hor bestaldean, guraso izan berri zaretenok, eta pure pila bat egiten nahi zatenakon zuen umentzako, hor medikoak eta komendatuko zizuen, ez? Pure ainda gero, koiarakada bat, ero bi olio gordin botatzea pure horri eta nastea. Eta horrekin, oliba olio on horrek emango dion zaporetik aparte, bere onura guztiak hobeto izango ditu. Hemen, azkenean kozinatzen dugunean olioak ere, nahi eta nahi ez, erretzean galdu egiten ditu bere onura batzuk. Orduan gero gordina. Bota utzat, jengibre xafla bi barrura. Zale, kurrian pikanteak ineikua ez, pizka gehiago. Gehiago, apurat postasuna emoteko. Eta lehen esan dozuna, kurri berdiana, ez, zuk probau dozula, nik probauko tolan gordinak bai. Eta hori da, zuk, ez dakizunian, da soia zenian, jatetxe japones batera, japoniar batera. Nik hori kontatu nuen hemen. Eta hori lagunekin da. Proaizu hau salsa berde badaukiolan wasabia, dela oso pikantia. Eta joeten zara, da jendeak... Baina da pikante berezia, Patri, da sudurra igotzen zona gola. Eta, guz joan ginen lagun batekin da, guk esotzagun sirikatu, berak bakarrik hartu zauen. Eta pentsauta zala, guakamolia edo aguakatiakin, pastaren bat edo, hartu zuen horan behatzakin, dana barrura, eta... Baina, egisa da oso askar joeten dela, da pikante bat, joeten dela, bai, oso askar, oso nazala da, momentuan, emoten dutzu kristoneko... Berotua, estutua... Bai, baina gero segitxun joeten da, Bai. Eta berez guaxabia da, sustrai bada guaxabia, eta hortik atatzen den pasta bada. Ez da rabano bat? Ez, hori da, gezurretazkoa, gezurret dau, guaxabia saltzen duten holan sobretxotan da, hori da, egiten den guaxabi faltsu bat, rabano pikanteak indaiten dutena, arbi pikante batekin. Hori ez da benetakoa da, sustrai bada, eta sustrai hortatik atatzen da, gu Japonian sustrai hori ikusi gendun, saltzen zuten wasabi sustraia, eta ona hartzen bazu wasabi ona, horre bai pikatzen duena. Nik, 2012an ero, horatzen naiz, North Face arropa markandako korrik egiten nuen, da urtean behin, Europan iten gendun, kirolari guztien eta bilketa bat, eta hotelean, da hori, eta just egun hortan zen, Japoniako sukaldaritzaren eguna. Eta nik uste dut ordura arte sekula sushia jangar. Eta ikusi nien denei, hori krema berde hori pixka bat hartzen zuten. Eta nik base honan ontzi baten da, plost hartu nuen. Eta maira junta dana niri behira. Ni sushi hartu, han ondo busti, fraz, ikusi nuen pixka bustitzen zutela beraiek, eta zanen, hauek zaintza. Ez da inbesterako izan. Ez da inbesterako, nik ondo busti, fraz, zekan amerikanos itzeite zuten, orda nik urratu guztu guztu itzenean. Fraz, fum, sartu, eta dana niri behire da. Ez aurpegi jarten dagoen. Suabe dago, ez? Gaunek ez luke pikatu behar pixka. Urtra bat hartu, eta aurrengo egin ere disimunatzeko berdina inuen. Ra. Eta gero baina barrutik, atara koiaratxo txikitxo bat, eta zuk esango zu zenbat. Nik probatu dut. Zuk esango zu zenbat aldotzaten bota. Bota dana, ez. Dana ez muti, lan ez dugu bota. Patrizia, zure errezetan jartzen zen koiarakada bat osua. Eta ni koiarakada jarri dutzu. Erdixa jarri gauza baki. Gainera, hau gero, kozinatzen dozunean, bebai? Patre... Gaur ez da zu jarri, hori, zure piperminan eta bitxiak eta zitzu jarri baina. Nik usten dizut, Hori, aste honetako errezeta baterako, badaukat. Bueno, normalian, hau, kalabaza krema nik jaten dut pila bat, ze kalabaza bakizue, pikantiaz gain, kalabaza asko guztetan jatera, botakotzat olixo apurtxo bat gehiago. Baina normalian... Gozatu ingo dau, bota kurria. Ez, holaxe. Orduan, hori, nik kalabaza krema eta pila bat jaten dut. Baina normalian jaten dut, bakarrik. Porrua, kalabaza, patatia eta jazta. Baina normalian apura da, rutinatik atarateko eta gustaten jatia kurriakin, kokosneakin. Asko gustaten jaten bat bebai, gaina eta ez tala oso bitxia besta, botatzen jat laranja bat. Eta laranja bat botatzen dutzat, egosketian, justo, eta ematatza ikutu superon bat. Eta gero bukatzerakuan, laranja birrinduta gainetik, eta laranjan azala, eta oso oso geratzen da.
Beitu, honei bota bezau kalabazia. Vale. Gero, kalabazia ez gain, koko esnia. Horrekin ja, zerbait ezberdin egiten ari gara. Bai, hemen sagarra moztu dut, eta hau izango da gordetzeko, gerorako, baina, bueno, lana aurreratzen. Eta gero, ura. Eta urataz nabilela, bustin bigara. Bakizu zeratik? Kasuelaka bateko temen betetan, nire ez provokatu, Bo, laizte bat abida... Eite maratoia, bueno, hemen daukagu, eta urtean bakizue, bustitzen naiz, ero izango zen bere... Lema. Eta, bueno, horra agertu, nik programazio baino lehen, txantxetan zandi lantaldeko, hemen lapiko bat hartu, eta bata beste botako gara, eta pixkat ezberdina egin, danak sekusituz Euskal Telebistako aurkezle ezberdinak ura botatzen, gu bizukaldari izan da ez dakit, salda bota, ero-beroa, hola, galdatzeko, pixkat. Bueno, ETB-ko maratoia itxen da azkenean esklerosi aniskoitzan ikerketian alde dirua biltzeko, eta zera gaixotasun bat Euskal Herri mailan dauzkala 2006 gaixo. Orduan, hil daue hashtag bat, dala bustitzen naiz, dazuk igoten duzu bidixo bat, holan bustitzen ura gainetik botatzen, gatibu nabestixakin, hori, euritan dantzan. Bueno, ingo bolako, ez? Ingo bolako bidixo bat. Patrin, bakizu darama gula esan genduen, hori inberdugu, Euskal Telebistako aurkezleak ikusitu duela aste batzuk hau egiten, eta egingo dugu, baina txorinekoak olako egingo dugula neguan, hotz gehien egiten duen egunean, eta ongo horrela aste bete hemen biak bufandarekin, da hola muki holan. Bueno, edo ingo gaur programa bukatu, eta ingo kalabaza kremiakin, ontsa gatoz. Bueno, bustiko zara errezta honekin, ose? Bustinaz, zenbat alta bota uste zuzionara ja. Ez que da bustitzen naiz maratoirako. Patrizia, baina, bueno, zuko inbirrindun behar duzu, ez? Bai. Ni bitartean, bakizu orte tokatuko zaizula, egotea call centeren. Call centeren? Hau da, telefono hartzen, jentea, bueno, bakizue, ite maratoi egiten danean, ja dagoeneko aukera dago, nahi izan baduzue, zuen diru laguntza ematea, aukera dago, kontu korrontea eta jarrita dago, dirua egiteko, eta bestela, horre, call center deitzen dudan telefono hartzen, ETB-ko eta Euskal Herriko jende ezagun asko ongo gara bertan, zuen deiak eta zuen ekarpenak eta hartzen. Osa, gu egongo gara telefono hartzen? Gu tartean egongo gara, Bilbon izaten da normalean, orduan zuri, etxetik gertu geratzen zaizu, eta ordu terdiero izaten da normalean, telefonoa, eta egizan oso nik, dagoeneko 6 bat urtean ero joan izan naiz, eta jente jatorraskoak egiten duzu, jente asko implikatzen da, diru laguntza pila, eta danetik entzuten duzu jendea, 5 euro emoten dituena, eta gainera, gaixua egoten dela larritu eta parkatu, baina ez dauka lanik eta ez da gizar, 5 euro besterik ezin ditut eman, ez da, lasai, dena gehitzen du. Eta ebe justen duzu jendea 1000 euro ematen dituena, eta horrelako nik iaz aukera izan nuen 1000 euroko ekarpen bat izateko, eta bestea 500 ero, eta zatezu, eskerrak, baina biei, 1000 euro ematen duenei eta 5 euro ematen dituena. Azkenean, dena gehitzen doa, eta aurten esklerosia aniskoitza da, baina beste urte batzuetan, beste gaixotasun batzuk izan dira, eta bakizue diru guztia izaten dela, gaixotasun arraro ero berezi hauek ikertzeko ero horko laguntzak. Orduan, adio. Bueno, hau badoia, Gutxi faltajako. Itxura, gaina gure etxean, hor dauka lagun bat, Luken daukala izena bere semiak. Bai. Izango zen bere pure... Nola dauzka? Arek pure lareina bakargate itxu. Bai. Orduan, Luken eri pure hau, Amelia, hemen dako zu, Lukenen dako, nahi baduzu, pure bat. Arek, Lukenei, asenario, ero kalabaza pure egiten badiozu. Gustatangako horreik. Horrek bereziki. Nire etxean bebai, txikitan gustatan kuyatxoa eta gaztak, zauzkonak, zen emak botatzen zitsun honek gazta, bakitzue, irukisa dienak, horre botazatzen da, eta pure hori izaten zen, nire gogokuena, eta ontsen hausixena zela, kalabazana, kuyana. Klasiko handi bat, kuyatxoa gaztarekin, nik uste dut, etxe gehienetan egin izan den pure bat, eta oso goxua dela. Eta hor, esnekea sartzen ditugu, barazkia sartzen ditugu, patatakin hidratoa sartzen ditugu. Hau garbitxuko eta purtxo bat. Eta ointxe, gogoratzen duzu, pikatostean biharrian jarriko dugula sagarra.
Bera, sagar pusketa batzuk hemen di gainetik. Holaxe. Bera, aldozu jarri belartxoren bat. Niri puriak bebai gero gustatzen gat, apurtxo bat, apaintzia, politxa bat geratzeko. Olixo txorrostada bat. Gordina, oso ondo. Hartu dotzu trukua. Oso ondo, adi, hor gure ondo. patri. Eta hau izango zen, gure kalabaza krema, kurri, berdea eta sagarrarekin. Bai, zer ondien esaten horatzen, ez? Zer? Hau pikaina. Irubiarra pixkat, urdai azpikoa gainetik. Ez da zetan biera eragisa beti jati.